Bueno, baina gogoan neukan etxean jolasteko, zuk esan duzu bezala lehenengo partidua, eta bueno, partido oso berdinduta junta, egon dien zalek ikusi dut partido konpetitu dula, baina azkeneko laurdenen beraiek pixkat gehiago hartzatu duen kanastan, eta azkenen garaipena txin izan dugu lortu eta bategatik galdetu dugu. Bi laurden irabazi, bat berdinduta azkena galduta, saskibaloioa da, eta azkenen galtzatukatu izan zen. Bai, beraiek goiko maiatik datoz eta bagenekin partida gogorra izan behar dela. Bueno, nik uste eta urten lehenengo nazional nahiko berdin izan behar dela, eta ikusi dugu, partida egon dian jende ikusteko oso polita onda. Pena da, behasainen ez dela gelditu garaipena, baina bueno, datorren iganden Tolosan jolasten du, beste derbi bat, eta ia garaipena ekartzeko aukera daukagun. Bueno, ni taldea nik uste oso posik nagoela, nik taldea gutxi ezagutzen nuen, baina nik uste lan oso ona ari dirala egiten, pena bada, gaur ez dela isladatu markagailuan, baina nik uste konfiantzakin garela, eta badakigu lehenengo lau bost partioko oso gogorrak diala, baina gaur bezala jolasten balin badegu eta detaile txiki batzuk konposte balin baditugu, etorren hasten garaipena lortza daukagu. Bueno, nik aurreko prentsaurrekoan esan zuten bezala, nik uste rugbitik datorrela ondo dago. Zeren partida bukatu da, gauzak kantxan, gorkak esan zuen bezala kantxan gelditu dira, eta hain daukego aukera beste taldearekin, arbitrokin, solasaldian egoteko, eta bueno, rugbian funtzionatu, BKL ekimen berriak daude egiten, nik uste positiboa dela, eta bueno, ostegunen aurkeztu zen guzti hau eta Twitterren, eta nik uste movida txiki bat ondala, jende guztia dago galdetzen zer da bosgarren laurden hau, eta bueno, ikusiko dugu beste talde batzuk hau kopiatza dukien. Zuk esan bezala pena bat, azkenen bategatik galtzea beti mine mateo, baina bueno, partidu nahiko kontrolauta ondo eramaten genuen lehenengo bi laurdenetan, eta gero azkeneko minututan junin zaigu, detaiek azkenen diferentzia markatzen du, eta hoize, pena bat. Bueno, gogokin, temporadako lehenengo partiduk izan da, eta gaina olako afiziokin gogokin jolastuko dugu hemendik aurrera eta irabaztea. Normalen niten ez da ekimena da, eta nahi gustatzen zait, saskibaloia alde bat eutzita, azkenen lagun berrikin kontrariokoekin disfrutau eta tarte bat pasatzea ondo dau. Bagenekin partidu gorra izango zala, jende asko egote zala eta abixatuta geunden. Eta gila esan ginduazen, 3 urte eban jokatzen nahiko partidu galduta, eta dinamika horrei buelta ematen da, bagenekin zaila izango zala, eta azkenen bategatikan, eta oso guztua. Bai, ustez bigarren laurdenen 8 gora hola jarri diala, eta gero egia esan partidu guztia jungea atzetikan, iriste ginen, berriro 2 atzetik jartze ginen, eta azkeneko 2 minutan buelta ematea lortu dugu, eta azkeneko bingenen tio libriakin guztua etxea. Egia esan oso ondo, nik uste partidua behar bai lasai jundala, gehienak ezagutze ginen, eta gero partidua bukatu eta danak hemen elkartu eta pixka partidua eta zitzen, denboraldia eta oso ekimen interesgarria. Ez da gu jarriko den martxan, zuzendaritzatik zerbait esan digu, baina igual saiatuko gure jende gehiago parte hartzen, da polita.